Kaixo, kaixo, ongi etorri Bultzakara. Bueno, gaurkoan teknofeudalismoaren inguruan solasaldi txiki bat izan eta gero Jon Mirenaren preso politikoa den senideekin egongo gara, bere berri jakiteko. Gero Pablo Haselen abokatuarekin ibiliko gara bai, ea nola dagoen jakiteko, eta bukatzeko Askapenarekin izango gara, haien dinamika berriei buruz gehiago jakiteko. Ongi etorri gurera. Bueno, y hoy vamos a empezar un poco aquí nuestra charleta, hablando o mencionando, mejor dicho, un término que está sonando mucho, que es el teudofeudalismo. Y al final no es otra cosa sino los viejos capitalistas de siempre contra los sistemas de valores actuales, o los viejos fascistas de siempre contra las democracias actuales, pues ya a cara descubierta, ¿no? Y es que parece que a base de algoritmos nos quieren imponer una nueva religión basada en datos, el datismo que se le llama, pero me pregunto yo, de qué datos nos habla esta gente en esta época de la posverdad en la que estamos sumergidos, ¿no? Porque hay una cosa que no ha cambiado en absoluto si comparamos a estos fascistas y ultraliberales de ahora, mal llamados libertarios, con los antiguos, ¿no? Que es que utilizan la mentira como arma política. Y es que aquí podríamos hablar de crear una nueva religión, porque para el público este que se lo compra todo es una cuestión de fe y lo vemos continuamente, ¿no? Y es que estos fascistas de toda la vida reconvertidos en no sé qué muy bien, conocen muy bien los principios de la propaganda nazi. Son capaces de cargar a sus adversarios con sus propios errores, saben que cuesta mucho más desmentir un bulo que fabricarlo, repiten continuamente sus mentiras hasta convertirlas en un mantra y saben que en general a su público le faltan un par de patatas para el kilo. Así que simplifican sus mensajes hasta que el último de la fila lo pueda entender, ¿no? Ya sea Make America Great Again, comunismo o libertad, o mi favorito sin duda, viva el vino. Bueno, y es así como esta gente que odia a su país va acumulando votos y pueden venderse a sí mismo como los mayores patriotas. De hecho, esta cumbre llamada Patriots, ¿no? Ya lo deja bien claro cuando son una banda de auténticos lamebotas que se pliegan ante el mejor postor. Y bueno, ni siquiera siempre al mejor postor, pero bueno, están siempre dispuestos a lamerle las botas a alguien. Y por eso tenemos a Abascales ahí, pues genuflexionando ante los que nos quieren freír aranceles. Directamente a tíos como Milei, que el otro día les han pillado pues en una estafa piramidal de estas, que han robado como 80 millones de dólares ya directamente no a sus adversarios, sino incluso a sus propios seguidores. Y claro, es que cuando todo se convierte en una cuestión de fe, pues eres capaz de matar a tu propio primogénito si Dios te lo pide, ¿no? ¿Qué es lo bueno de todo esto? Pues que si bien son malos de narices, también son torpes. Y parece que a ellos también, pues, les faltan un par de patatas para el kilo de vez en cuando. Porque es así la única manera en la que se entiendan que, por ejemplo, se acaban de pegar un tiro al pie tumbando USAID. USAID ha sido tumbada de un plumazo porque le llaman organización criminal cuando en realidad era una organización criminal, pero porque barría para todos los intereses del imperialismo, ¿no? Financiando golpes de Estado o intentos de golpes de Estado, captando chivatos, infiltrando a sus agentes. En fin, que no van a ser todo malas noticias, ¿no? Parece que siempre nos dejan un poco de margen a nosotros para pelear, y aquí el otro día, de hecho, perdieron, su equipo de fútbol perdió en Alemania, aunque ganó el de Netanyahu, pero bueno, a ver, no sé, Guille, ¿tú cómo lo ves esto? ¿Cómo lo veis los demás? Pues a mí me parece que tu exposición es lo suficientemente clara. Yo creo que el problema de todo lo que has planteado es por dónde empezar. Por dónde empezar, precisamente. Yo creo que, no sé, lo apuntas muy bien, lo subrayas muy fe y sí, esto se está convirtiendo en un dogma de fe. Sí, es toda una nueva religión. Uh-huh. Creo que precisamente el fracaso de toda esta idea globalista de, entre comillas, pongámoslo, el progresismo, ¿no? Que muchos nos robó las banderas a los movimientos de trabajadores y revolucionarios, y nos han puesto nuevamente frente a un paredón, ¿no? Esto es como precisamente en tiempos de la Thatcher, ¿no? Cuando parece que simplemente no hay otra alternativa. Uh-huh. El cambio que hay que hacer es al que estamos asistiendo en este momento y no hay nada más. ¿Por qué otra cosa identifico yo que es fe? Precisamente por el tema o el aura de mesianismo que tienen estos nuevos líderes que están apareciendo, por no decir uno solo, y es Donald Trump. Se nos presentan como salvadores de la especie humana, ni más ni menos, ¿no? Exactamente, yo creo que tanto en prensa como en medios de comunicación, pues hemos podido ver cómo casi que las guerras se han puesto en pausa, cómo los debates se han puesto en pausa, mientras estábamos esperando que el Mesías, pues, tomase posición de su trono. Uh-huh. Y a partir de ahí, pues, obviamente la gente que él bendice, o la gente que sus propios apóstoles, ¿no? Pues lo que ellos digan es... Entrarán al reino de los cielos, sí. Nunca mejor dicho, porque ahí están conquistando el espacio. Tal cual, y lo que ellos digan, pues aparte de todo, es profecía, es futuro, y todo lo demás no vale. Uh-huh. Todo lo demás no vale. Aparte que bueno, ¿no? Juegan precisamente este tema de la posverdad que también mencionabas. Uh-huh. Yo creo que importantísimo el tema del USAID, del USAID. Sí, esto en América lo agradecerán bastante, ¿no? Yo entiendo que ahí le estarán agradeciendo. No creas, ahorita mismo, pues claro, parece, y salen y hablan como que, wow, este está acabando con todo, está... no tienen a dónde correr las cucarachas con Trump, míralos ahí y tal. Pero precisamente por como vienen ocurriendo, entre otras cosas, las negociaciones de paz en la guerra de Ucrania, aunque Ucrania no tiene nada que ver ahí al parecer, finalmente USAID se acaba es porque no es rentable en los últimos años. Y es precisamente cuando se destapa y dicen como, mira, no vamos a seguir financiando más golpes de estados en Venezuela, porque venimos haciéndolo durante los últimos 20 años y esta gente no ha hecho sino patinar la plata, comprar propiedades. Y no les han dejado más remedio que reconocer a Maduro, además, ¿no? Exactamente, e irse a vivir a España. O era lo que pasaba también con Ucrania últimamente. Uh-huh. No sé si vieron la noticia en la que salían las listas de ¿Cuánto cobraban los famosos de Hollywood por ir a visitar Kiev, tomarse fotos con el ejército, poner un post de Instagram? Claro, porque hay negocio también. O sea. Tal cual, o sea, el que menos cobró $7 millones. Por ahí pasó Angelina Jolie, por ejemplo, que cobró 20. Por estar en Kiev, por sacarse una foto con la bandera. Y exactamente, con la gorrita, con Zelensky y tal, y pues en eso estaban invirtiendo el dinero, ¿no? Ya ni hablar de las armas, ¿no? Es un chisme, por supuesto que las armas pues están terminando... En el mercado negro, en todas las mafias de Europa y... Y en los alemanes de los cárteles en América del Norte y del Sur. ¿Cómo continuar? Yo creo que... Bueno, yo creo que lo hablaremos luego más adelante porque tenemos una visita guapa de Askapena, pero yo creo que todo esto se empieza en casa, ¿no? Totalmente. El mejor internacionalismo. Yo creo que nunca más vigente, ya casi 101 años de la muerte de Lenin. Hay un meme que me encanta. Aparecen unos dibujitos animados mirando una foto de Lenin y dicen como si Lenin estuviera aquí nos daría qué hacer. Pues precisamente creo que la forma de atacar o por lo menos resistir esta guerra que viene por todos los frentes es volver a las bases, literalmente a las bases, y seguir agitando la lucha de clases. Sí, cuando hablabas de que ya es un dogma de fe, es como con Salf, el pavo este, ¿cómo es? ¿Qué, perdona? Que no Se acabó la fiesta, el partido político... Ah, sí, Alvise. Que lo ha pillado con el canto del lado y aún así tiene intención de voto sacar este año. Y sacará, o sea, pero que te han pillado de pleno los de Crypto Spain, ¿no? Este grupo, y aún así la gente te va a seguir votando. Porque es feo lo que has dicho tú. Sí, bueno, o con lo que ha pasado en Valencia, ¿no? O sea, yo ya lo dijimos también en un programa ya hace tiempo cuando tal... Dije, yo me acuerdo que dije, a ver cuánto tardan en empezar a sus compañeros y sus asesorías a llenarse los bolsillos. Bueno, pues no solo no van a asumir responsabilidades, parecía que Mazón era un cadáver político, sino que está cumpliendo con su trabajo y han privatizado ya oficialmente. Primero crearon una vicepresidencia o vicetal con un milico ahí retirado al que le iban a untar de pasta y como con eso no vale, pues ya han privatizado todo el servicio. Entonces, bueno, ya están robando a manos llenas y ya está, ¿no? Y efectivamente el problema no es si se quedara ahí, pero es que repetirán porque les darán el voto. Tristemente. Tiene pinta. Así que bueno, lo dejamos aquí y empezamos con el programa. Venga. Ongi etorri danoi. Bye. Jaio naiz baina zein da nire lekua handiaren izua. 97 irrati librea. Zure irratia. Gure irratia. 97 irratia amets egiten duen irratia. Jaio naiz baina zein da nire lekua handiaren izua norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua. Bueno, eta orain arlo errepresiboarekin gatozkizue, eta, bueno, gogoratzea Jon Mirena San Pedro Deustuko bizilagunak beteko dituela 30 urte giltzapean datorren martxoaren 9, eta, bueno, horretarako badauzkagu gurean, pues lagunak eta senitartekoak, Lorea Gisasola, aupa. Kaixo. Iñaki Herran, aupa. Arratsaldeon. Eta hemen mikrofotara Rupi eta Iñigineki. Aupa. Bueno, hasteko lehenik eta behin, eta bueno, jendeak igual ez dakielako, nor da Jon Mirena San Pedro Blanco? Bueno, ba, Jon euskal preso politikoa da, momentu honetan Basauriko espetxean dago, eta bueno, 1991an atxilotu egin zuten Barakaldon, eta handik 4 urtetara askatasunean jarri behar izan zuten, ondino epaiketa egin barik zegoelako, eta 4 urte geroxeago, 1999an, Parisen atxilotu egin zuten berriro. Han ia 5 urte bete zituen Frantzian, eta 2004ko urtarrilean, estraditatua izan zen Espainiara. Handik hona, Espainiako hainbat espetxetatik pasatu da, eta gaur arte. Euskal militante iraultzailea eta deustuarra ere bada, hori aldarrika dezagun. Jakina, jakina. Oso deustuarra gainera. Bai. Bueno, eta bueno, gaur egun zelan dago Basaurin? Zer nolako bizi baldintzak pairatzen ari da? Ze, bueno, ematen du orain panazea dela hurbiltzearena, baina bueno, espetxea da, eta bera giltzapean dago Basaurin. Bai, panazea ez da, familientzako jakina askoz erosoagoa da, baina berarentzako ez da espetxe erreza, bueno, ez dago espetxe onik, baina egia da, bera orain arte beti egon da lehenengo graduan, Basaurira pasatzerakoan, bigarren graduan jarri zuten, baina egoera ez da batere ona. Osea, jende pila bat, zarata handia, gatazka pila bat, istiluak, eta hori, eguneko 24 orduak goiz eta gauez, etengabekoa. Bai, da preventiboentzako berez Basauriko espetxea preventiboentzako denez, bai, izan behar da, bueno, nik ezagutzen du barrutik, eta bada, modulu arruntan, galeria arruntan dago edo jarraitzen du beko zatian? Hori... Beko beste modulo bai, berezi batean. El modulo, bai, hasierako batean sartzerakoan, bikoiztu behar zituzten, ziegetan, berak uko egin zion, eta orduan beste modulo berezi batera eraman zuten. Bueno, jendeak igual kokatzeko, osea, el modulo deitzen dena Basaurin da kundan edo trasladon joateko erabiltzen diren ziegak, hau da, ez daudela prestatuta han bizitzeko. Osea, pasatzeko asko jota, kunda bat, traslado bat, egun gau bat, edo, bueno, bidaiatzen zauden bitartean espetxez espetxe, bueno, egoteko, eta han daukate. Oso baldintza txarretan, patioa da triangulo bat infimo, osea, benetan, pertsona bat, eramaten duena 30 urte, han egon behar izatea, ja con la campaña que llevamos, gogorra, ez? Bai. Eta bi Ze urte. espetxetatik pasa da gure Jon? Ni joan natzaio bizitan Herreran, ez? Palentzian. Carabanchelen hasi, Puerto de Santa Marian, egon zan denboratxoa be bai, handik, askatu zuten, 1995ean, gero Frantzian ere pasatu da hainbat espetxetik, Fleurytik, Taraskonetik, eta gero berriro Espainiaratu zutenean, gehien bat, Madrilen, Alcalá Mecon, Jaén, Herrera de la Mancha, Palencia, eta Palentziatik, Basauri honetara. Bueno, orain Iñaki, ematen du, burkideak izandakoak, Deustuko bizilagunek eta lagunek, antolatu dutela mani bat martxoaren 9erako. Ordu batetan San Pedron, ezta? Bai, hori da. Martxoaren 9an beteko dira 26 urte Jon, Parisen, sasian ari zelarik, atxilotua izan zenetik, eta, bueno, berez, Espainiar Estatu eta Europar, delakoaren legearen arabera, Europako edozein estatutan egindako espetxean emandako urteak aintzat hartu behar direla kontutan hartuta, Jonek ezin izango luke berai estatuaren legearen arabera 30 urte baino egun bat gehiago ere espetxean eman. A ber, 26 gehi 4, 30 de toda la vida. Hori da, ez gara sartuko zenbaketetan, onurak bai, onurak ez, kode zaharra, kode berria, berdin da. Jonen kasuan legearen arabera, edonola ere, martxoaren 9an kalean egon beharko litzateke. Argi dago bere lagun eta kamaradentzat, Jonek ez da egun bat ere ez zuen, espetxean eman beharko, herri honen askatasunaren alde aritzeagatik, espetxean egotea egun bat, batzuei Bai, eta luzatzen dugu Jonentzako eta gainerako militanteontzako askatasuna eta amnistiaren oso aldarria. Hain zuzen ere. Baina edonola ere ematen du, nahiko argi dagoela egun horretan, Estatu Espainiarrari ez ezik, hemengo gizarteari eta hemengo herriari gogoratu behar diogula euskal militante batek beteko dituela 30 urte espetxean. Eta Jonentzat espetxea beti izan da eta izaten ari da borroka fronte bat, eta uste dugu, egun horretan nolabait kalera atera behar garela eta hori gogoratu eta hori aldarrikatu, eta, bueno, Jon ez da askatua izango, ze ez da bueltatuko Euskal Herri aske batetara, baina Jon kaleratua izan behar da, eta hori aldarrikatu nahi du. Bai, igual, zentratzeko apur bat, ze igual ez dakigunontzat, urrian, Tribunal Europeok edo ebaztu zuen, ja, behin betiko, osea, Espainiar ez ezik, baizik eta gainerako estatuan emandako denbora espetxean, kontuan hartu behar dela a la hora de salir. Hau da, osea, Frantziako denborak kontatu behar duela, berez. Bahituta zegoen arren, martxoaren 9tik aurrera egongo da ja superbahituta, osea, ez badute askatzen, ez? Hori da, ze kontuan hartu behar da, berez, Frantziakoa zenbatu ezean, Jonek ezarritako zigorra amaituko luke betetzen 2026ko otsailan, hau da, urtebete barru. Hori Frantziakoa zenbatu gabe. Berez, lege honek urrian onartu egin dana betez gero eta bete beharko zuten, ba, hori aspalditik beteta izango zuten. Hau da, eman ditu espetxean, eman beharreko, baino hainbat urte gehiago. Bai, bahituta zegoen arren, oraindik gehiago mantentzen badute. Bueno, ba, bukatzeko, mesedez, Iñaki, gogoratu konvokatoria, Deustuko konvokatoria. Ba, martxoaren 9an izango da, domeka, eta Deustuko San Pedro plazan. San Pedro, San Pedrotik. San Pedro, San Pedrotik. Vale, ba, mila esker Iñaki. Zuei. Mila esker Lorea. Eskerrik asko zuei. Aupa, gente. Venga, egongo gara. Bai, mila esker. Inútiles. Costras hablando mierda, sin mover el culo, sin luchar, mientras nosotros nos la jugamos también por sus derechos. En las calles dicen que es de bien nacidos ser agradecidos. Pues hay que ser muy mal nacido pa' actuar así. Sufrimos a diario su violencia burguesa. Por supuesto que apoyamos la autodefensa. Dices que estas letras son violentas, no violencias contra lo que protestan. Violencias permitir que asesinen impunes, que la democracia siga enterrada en fosas comunes, que niños desayunen la desesperación de sus padres, que no saben cómo podrán alimentarles. Así como van a centrarse en la escuela, hablando oportunidades mientras puertas nos cierran. Quieren que nos sintamos fracasados y en todo caso me lo siento por no devolver disparos. Muerto Franco siguieron encarcelando con torturas, asesinando a comunistas como Juan Martín Luna. Bueno, y ahora vamos con un tema especialmente sangrante, que es el tema del músico Pablo Hasél, músico, pero sobre todo comunista, porque si no, no se entendería que esté en prisión, si no es por su militancia. Y bueno, deja muy a las claras lo que ya sabíamos, que él mismo señaló, pero que no nos cansamos de señalar, que es la falta de, bueno, el carácter y la esencia fascista del Estado español. Y bueno, como recientemente ha cumplido 4 años de prisión y no se ve la salida, pues bueno, hoy contamos con Alejandra Matamoros, que es su abogada y de otros presos políticos. Hola, Alejandra. Hola, ¿qué tal? Muchas gracias por invitarme. Bueno, faltaría más. Y bueno, aquí estamos Aitor a los mandos. Hola. Rupi aquí al habla y Carlos, que ya sin anestesia te va a hacer la primera pregunta. Buenas, Alejandra. Bueno, pues yo creo que un poco para situar y para, aunque la gente ya creo que más que todos los que nos pueden estar oyendo conocen el caso, explícanos un poco, recuérdanos las causas jurídicas por las que fue encarcelado. Bueno, Pablo Hasél entró a la cárcel como tal única y exclusivamente por delitos de libertad de expresión, los conocidos como delitos de opinión. Pablo entra porque tiene una sentencia que viene a raíz de la primera detención en 2011, también por Audiencia Nacional, también por hacer canciones, y en ese momento Pablo tuvo una decisión que tomar, que es o continuar con su lucha y con su lucha en concreto en el terreno artístico o dejarlo, sabiendo las consecuencias que eso le iba a acarrear. Decidió continuar con la lucha porque una cosa que hemos venido repitiendo hasta la saciedad también es que los derechos se conquistan ejerciéndolos, sea el precio que sea. Pues él siguió cantando y siguió ejerciendo su actividad política. Entonces, pues le imponen otra condena por exactamente lo mismo que la primera, apología al terrorismo, injurias a la corona y a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, y es por eso que él entra. Luego sí que es verdad que posteriormente en la cárcel le bajan otros procedimientos que estaban pendientes de que se dictara sentencia firme, que es importante recalcar eso porque hay mucha confusión. Pablo no entra por otras cuestiones, entra única y exclusivamente por las causas que tenía por las cuestiones de las canciones. Las otras dos condenas que tiene es una condena por unas lesiones leves por haber participado en En una protesta por la educación pública en la Universidad de Lleida, un periodista, pues típico periodista mercenario, le denunció por lesiones porque Pablo quiso impedir que ese periodista grabara las caras de los compañeros y las difundiera, con las consecuencias represivas que sabemos que suele aparejar. Y luego la otra condena es por una obstrucción a la justicia, pero la realidad en ese caso es bastante compleja, pero por resumirla, es que Pablo denunció los malos tratos de unos agentes de la Guardia Urbana de Lleida hacia una persona que en ese momento era menor de edad, unos malos tratos bastante graves, y empezó a difundir la imagen de quien había sido colaborador de la policía, y por eso le acusan de obstrucción a la justicia. Estas son las causas que tiene Pablo. Uh-huh. ¿Y le queda alguna causa por bajar? No, de momento no, ya están firmes y ya tenemos fecha de salida firme, que es el 14 de abril de 2027. Ajá, vale, pues mira, ya esa es una de las preguntas que te quería hacer, que cuando, si tenéis alguna fecha estipulada o cuando calculabais. Repítela, por favor. 14 de abril de 2027. Bueno, pues a ver si se puede hacer un buen recibimiento. Y por cierto, ¿cómo está? Tú que hablas con él y demás, ¿cómo lo va llevando dentro? Está lo que es de ánimos, de fuerza y de combatividad, bien, de moral súper bien, perfecto. Lo que sí que nos preocupa un poco es el tema de la salud. Pablo, cuando entró a la cárcel, le detectaron helicobacter, que es una bacteria del intestino que se trató mal y tarde, y eso, pues acompañado a pues cuestiones que Pablo tenía del estómago de antes, le ha acabado degenerando en una enfermedad de Crohn, que le ha causado unas úlceras bastante graves en la parte alta y la parte baja del estómago. Y bueno, ahora mismo está más o menos controlado, pero sí que es verdad que nos ha costado muchísimo que le dieran el tratamiento adecuado y que le sacaran al hospital en condiciones adecuadas también. Claro, porque eso es un tema, sobre todo los presos políticos, ha habido que pelearlo mucho, se han demorado, por ejemplo, las visitas al hospital o cuando tuviera que empezar los tratamientos y demás. Bueno, más que demorarse, el problema que ha tenido Pablo es que se han negado en un primer momento a respetar su derecho a la intimidad. Una de las pruebas que le tenían que hacer a Pablo era una colonoscopia, que es una prueba pues a nivel de intimidad bastante delicada, y que además para la colonoscopia en la mayoría de los casos te sedan, o sea que estás totalmente sedado. Pues a pesar de eso, los Mossos de Escuadra se negaban a salir de la habitación. No. Querían estar allí presente a pesar de que Pablo estuviera sedado. Entonces, claro, Pablo se negó a hacerse la colonoscopia si no se respetaban unas condiciones de dignidad mínimas. Claro. Que es decir, que no estuvieran los Mossos de Escuadra delante cuando se le fuera a hacer esa prueba. Es que es una humillación total. Sí, perdona, Carlos, que intervenga ahora. Sí. Bueno, esto nos dice mucho también de esta gente que se hace trampas al solitario con esta panacea de la gestión autonómica de las cárceles. Digo, porque bueno, en Cataluña lleva ya tiempo, supuestamente, ¿no?, pues el sistema penitenciario en manos de la Generalitat. Pero aquí en la Comunidad Autónoma Vasca, y digo solo en la Comunidad Autónoma Vasca, la transferencia ha sido este mismo año pasado, 2024, y bueno, el resultado, el de siempre. El carcelero es carcelero aquí y en China. Entonces entiendo que al final, bueno, el sistema penitenciario es punitivo como el del Estado o más, ¿no? Que ya que te reprimen en catalán, pues bueno, a tope, ¿no? Sí, exacto. O sea, al final es una de las cosas que también Pablo lleva denunciando desde que entró, que en el caso de Cataluña también es como bastante vergonzoso que las personas que denunciaban al Estado español por represor, que decían estar contra la represión en teoría, porque en teoría ellos también la habían sufrido, bueno, en teoría no, la verdad es que la sufrieron en cierta medida, que fueron en el momento en el que Pablo entró Esquerra Republicana y a posteriori Junts, que ha sido los gobiernos bajo los que Pablo ha cumplido la mayor parte de la condena, la represión ha sido exactamente la misma, hemos tenido que pelear todo. Yeah. Y otro tema que te viene también al pelo con esto es, por ejemplo, coméntanos un poco el tema de los permisos, siendo un preso político consecuente. Porque claro, no es lo mismo pasando por un determinados aros que cuando no se pasan por determinados aros. Claro, el tema de los permisos es una cosa que es lo que decía antes, los derechos se conquistan ejerciéndolos y ejerciéndolos hasta las últimas consecuencias. Cuando iniciamos cualquier tipo de lucha, sabemos y tenemos que ser muy conscientes que estamos expuestos a la represión y tenemos que prepararnos como militantes para asumirla hasta las últimas consecuencias. Cuando el Estado nos reprime, lo que quiere es doblegarnos, lo que quiere es que pidamos perdón y lo que quiere es que condenemos la lucha nuestra y de nuestros compañeros. Y eso es una cosa que Pablo ha tenido meridianamente clara desde el principio y por eso no ha aceptado absolutamente ningún permiso, absolutamente ningún tratamiento penitenciario. Primero, porque el tratamiento penitenciario implica pedir perdón y segundo, porque el tratamiento penitenciario implica entrar y salir voluntariamente de la cárcel. Pablo no entró voluntariamente en la cárcel la primera vez que le encarcelaron y no fue solamente una performance. Si el Estado español quiere verle en la cárcel, tendrán que venir a buscarlo y llevarle a la cárcel, pero él no va a estar entrando y saliendo de la jaula como si fuera una cobaya. Claro. Y otro tema que a lo mejor también estaría bien tratar, lo fuimos siguiendo, ¿cómo fueron las luchas que ha tenido que ir llevando dentro? Por ejemplo, estuvimos leyendo por el acceso a una celda individual, como preso político, no compartir celda con determinados presos sociales, etcétera. Coméntanos un poco qué tipo de luchas ha ido llevando dentro a nivel individual. Pues eso también fue una lucha bastante intensa que tuvimos que librar en un primer momento, porque claro, Pablo dejó claro desde su mismo ingreso, desde el primer momento que puso en pie en la cárcel, que él no iba a aceptar compartir celda, porque es un derecho reconocido en el reglamento penitenciario y que se tenía que cumplir y punto. Entonces, ¿qué fue lo que hicieron? No se lo negaron de primeras y le aplicaron un aislamiento encubierto. Le dejaron en el módulo de ingresos durante, creo que fueron un total de 4 meses, en el módulo de ingreso, en aquella situación que había, que era post-COVID, febrero de 2021, todavía con muchas medidas muy restrictivas en cuanto al COVID, lo que le suponía era estar única y exclusivamente una hora en un patio de unos 4 o 5 metros cuadrados. O sea, estaba en aislamiento. Y tuvimos que batallar mucho, amenazar incluso con huelgas de hambre, acciones de todo tipo que se llevaron en la calle, a nivel jurídico también lo peleamos un montón. Bueno, hicimos todo lo que pudimos para decirle, bueno, o sea, si le queréis tener en aislamiento, ponedle en aislamiento, porque es que va a estar incluso en mejores condiciones que en la celda de ingresos. Y destaparos y no hagáis como que porque lo que estaba haciendo Esquerra era intentar hacer ver que ellos estaban cumpliendo y que ellos a Pablo no le tenían aislado. Sí que le tenían aislado, en ingresos, pero aislado. Claro. Bueno, al final, después de un montón de lucha, pues sí que conseguimos que se le trasladara a módulo, pero nos costaron 4 largos meses. Bueno, esto pues al final demuestra que al final peleando es la única manera de conseguir las cosas y que pues al final la cárcel no es más que otra trinchera más para los presos políticos comunistas o antifascistas o independentistas, lo que sea, y que la causa que les ha llevado allí es una causa política, él sigue siendo política cuando se está dentro, se sigue batallando por lo mismo y más en una situación política que estamos viviendo, por lo que ha comentado el compañero, en un estado que no rompió con el franquismo ni con el fascismo, en el que muchas de sus estructuras siguen teniendo un carácter fascista y no sé, si quieres comentar un poco la situación política o de las causas políticas, o etcétera, ¿cómo lo veis? Sí, yo para terminar me gustaría acordarme de los otros presos políticos. Pablo ha tenido, entre comillas, entre infinitas comillas, la suerte de ser un preso político muy conocido, por el que se ha armado mucho revuelo, pero no se puede olvidar que existen personas que están en la cárcel y que no han agachado la cabeza, ni han pedido perdón, ni han hecho el amago de renunciar a sus ideales ni un solo momento desde hace más de 20 años. Y hay algunos de ellos están gravemente enfermos y no se les está dando la asistencia sanitaria ni se les está excarcelando cuando se les debería excarcelar según la legislación penitenciaria, y entre ellos, y para que simplemente suenen los nombres y que alguien lo busque si quiere, pues destaco a Manuel Pérez Martínez Cámara de Arenas, María José Baños, presa política de los Grapo, Lucio García Blanco, preso político del PCR, gravemente enfermo también, y Mónica Reposos, presa política también de los Grapo, que también está gravemente enferma. Pues nos sumamos a esas reivindicaciones. Sí, bueno, y ya de paso, pues vamos a intentar poner también un poco luz sobre la confusión que hay aquí en torno a los presos políticos en Euskal Herria, con un colectivo de presos políticos en retroceso y en pánico y desbandada. Bueno, recordar a los 17 que, a pesar de que algunos no han hecho nota pública desvinculándose del colectivo de presos políticos vascos, siguen en la trinchera. Y que aquí no todo el mundo ha agachado la cabeza. Sí que estas pequeñas ondas sirvan para reivindicar a estos que están aguantando en un contexto súper difícil, ya que sus, en muchos casos, mal llamados compañeros les han dejado ahí en la estacada. Y sí que, bueno, una afinidad personal tremenda con Manuel Pérez Martínez, con María José, y bueno, vaya por aquí por delante, pues bueno, un saludo y un abrazo revolucionario de Euskal Herria, y que bueno, que aquí no todos nos hemos... Que quede también para la gente que nos escuche por ahí, que bueno, que hay algunos que vamos a morir en el intento. Eso es, y reivindicar eso, la importancia, igual que, como dice la frase, nunca dejes de hablar de Palestina, nunca dejemos de hablar de los presos políticos, nunca dejemos de la importancia de darles voz, de dar voz a sus escritos, de que siguen militando desde dentro y que hacer que su voz siga funcionando, la importancia de escribir a los presos y hacer públicas sus cartas, que sean públicas, etcétera, y todo eso, y hacerles llegar que no están solos ni solas, que siguen siendo unos camaradas más, pero que ellos han caído y que la lucha continúa dentro y la lucha continúa afuera. Pues si quieres decir algo más, Alejandra. No, por mi parte nada más. Muchísimas gracias por invitarme. Muchísimas gracias a ti. Dale un abrazo a Pablo grande, mío y de nuestra parte, y eskerrik asko, y egurre, y a seguir para adelante, ¿vale? Bueno, estupendo. Agur. Hablamos. Hasta luego. Un abrazo fuerte. Jaio naiz baina zein da nire lekua handiaren 87 Irrati librea entzuten ari zara. Hemen dago zure lekua. Zein da nire lekua handiaren izua. Jaio naiz baina zein da nire lekua handiaren izua. Norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire. Bueno, eta esan bezala, hemengaz Guillermo eta Bixok Andrearekin. Andrea Askapenako kide da, aupa Andrea. Kaixo. Bueno, ongi etorri gurera, eta beti da interesgarria, beti da eraikitzailea eta guretzako interesgarria, esan bezala, Askapenako kideekin egotea. Baina gaurkoan etorri dira, beraien kanpaina bati berri ematera, ez da, aurkeztu duzue kanpaina bat, azaldu iguzue apur bat, zein den kanpaina horren nondik norakoak, zertan datzan, helburuak. Bai, gure kanpaina, bueno, urtarrilean aurkeztu dugu kanpaina, asmoa da berez ez izatea urtebeteko kanpaina, baizik eta apur bat lan ildo bat, ez, lan ildo berri bat, dena gerra imperialistari herriok borroka. Apur bat gure asmoa kanpaina horrekin da, bueno, lehenengo fase horretan, batez ere, borroka ideologikoa egitea. Eta gure asmoa orokorrean da alde batetik, imperialismoa eta egungo gerra imperialista aztertzea, baina be, azterketa analitikoekin batera, nahi duguna da, bale, hori erantzuteko beharra mahai gaineratu nahi dugu, ez? Apur bat, beraz, bi alde hauek, alde batetik bai hori azterketa marxista bat birplanteatzea, zer dan imperialismo, gerra imperialista, eta bueno, benetan sakontasunaz aztertzea, baina gero ariketa politiko bat egitea, eta benetan ekintzako pizgarri esan behar du kanpainak, ez? Alde batetik, diskurtso gaur egungo diskurtso bakezaleak eta ekidistanteak borrokatu behar ditugu, eta guk argi dugu, gerra imperialisten aurrean, internazionalismoa berrantolatu behar degula, eta gerra imperialistari, ze, gerra imperialista klase borroka bihurtu behar dugu, ez? Hau bat, beharrezkoa eta urgentea da, eta hori mahai gaineratu nahi dugu gure kanpainagaz. Aipatu duzu, ez, egungo imperialismoa zergatik uste duzu dela garrantzitsua gaur egun orain hau, mahai gainatzea, plazaratzea, ez? Ze testuinguru konkretu batean gaz, bai? Denok dakigu Europa gerran dagoela, gerra belikoaz gain, mota askotako gerra, ez da? Ze gerra fronte existitzen dira? Zer esango zenuke honen inguruan? Bai, oso interesgarria esan dezuna eta guk adibidez gure kanpainan behin eta berriz aipatzen dugu, ez? Gaur egun gerra gauzela, ze gerra ez da etorkizunako zeo zer, ez da gerra datorrela, gerra hemen da, Eta, bueno, esan zan, ez, gerra ohitu gaitezke, baina gerra egon badao. Eta zuk esan duzun moduan, claro, ondino daukagu hor iruditegian, gerra zeo zer militarra izango balitz moduan, ez? Eta gerretaz pentsatzen dugunean da soldatuak, ejertzituak, bombardeuak, ez? Bai, eta hori bada, eta badator gerra militarra, baina berez gaur egungo gerra, bueno, aldatu dira, eta be kapitalistek haiek errekonozitzen dute hori, deitzen dute gerra hibridoa, ez? Eta hori existitzen da, gaur egun gerra militarra alderdi bat baino ez da, ez? Gaur egun gerra mota asko ditugu eta mundu maila ematen ari da. Daukagu gerra ekonomikoa, hori zigorrak, zorraren diktadura, apur bat ikusten dugu nola subiranotasuna eten egiten da, tresna ekonomikoen bidez. Ikusten ditugu gerra kognitibo edo kulturala edo psikologikoa batzuk esaten dute, ez? Nun gaur egun, esencialmente, gerra berrietan, ez zaien muga inbaditzea ez da azken helburua. Azken helburua benetan da gure arima, gure bihotzan, gure burmuina inbaditzea, ez? Bai, biztanleria, ez zaien biztanleria, baina bai geurea be, ez? Hori da gerra kulturala, gerra kognitiboa. Telefonotik, Elon Musk, no, anda. Efectivamente, bai, Elon Musk da bere irudia, ez? Bai. Twitter, bai, guztiz. Gero da be, gerra teknologikoa, lawfare, ez? Gerra juridiko-politikoa. Osea, gobernua progresista indargabetzeko, ez? Hauek guztia dira gerra forma eta gerra fronteak. Eta hor adibidez, fronteak eskate, igual gaur ez daukagu hainbeste denboraik, benetan sakontzeko, baina gaur egun, ba, hau behintzat, bost fronte irekita. Osea, mendebaldeko Asia, osea, guztiak, mendebaldeko burgesiak auspotutako ofentsiba eta gerra. Hor daukagu, mendebaldeko Asia, bueno, ikusi dugu guztiak, ez, herri palestinarren, aurkako genozidioa, gaur egungo eskualdeko gerra, Iranen desegonkortzea eta ingerentzia, Sirian, hamarkada bat gerran, mota guztiak, ez? Gerra militarra, ez, jihadismo, gero gerra ekonomiko eta gaur egun jihadisten botere hartzea, ez? Hori da fronte bat, beste frontea nola ez, ekialdeko Europa, hor da Errusiaren aurkako ofentsiba, ez? Eta hori, 2000 garaitik dator. Gaur egun esaten dute, ez, Putinen gerra, Putinen gerra, ze Putinen gerra? Osea, dira, bi hamarkadeko gerra bat. Hasieran iraultza laranja saiatu zirenean, Ukrainian, gero, estatu kolpe nazi zera Maidanen, ze Maidaneko estatu kolpea. Telebistan ikusten duzu, 3 urte, orain dela 3 urteko gerra da, 14 urte doaz, Efectivamente. bai. Daukagu Saheleko fronte, osea, Sahelen aspalditik, ez, imperialismoen, ikur bat, azken fina horrek kolonialismo hutsa, bai, Frantziako eta, Europar Batasuneko kolonialismo hutsa, eta azken urteetan hor oso prozesu interesgarria ematen ari dira, kolpe progresista eman diren, deskolonizazio prozesu berri bat hasi da, eta hortik aurrera, ez, ikusi dugu Burkina Faso, claro, Sahelen esaten dugunean da Mali, Burkina Faso, Niger, eta batez ere Burkina Faso adibidez, azken urteetan 5 estatu kolpe saiakera egin dituzte. Eta gero dau, jihadisten finantziaketa, ez, eta hor dauz, en plan, mendebaldeko burgesia eskua. Eta hor, ariketa bat egin behar da, pentsatu behar dugu, zergatik nolan heltzen zaigun informazioa, horkoa, ez? Hori da, esan duzun bezala, hor agerian uzten du zelako, ba, gerra mota desberdinak dauden, ez? Ze informazio iristen zaigun eta zer motatakoa, ez? Guztiz, guztiz. Ez dakit moztu Debekatu dituzte hemen kanalak eta, ez? RT eta debekatuta daude orain Europan, osea Hori da. Bai. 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 Hombre, ez dakit moztu zaitudan, baina eta gerra hauen kausak zer dago horren atzean, ez? Zer dago horren atzean, zer ezkutatzen da? Bai, ez? horren kausa, claro, hor, be, nengoen apur bat bukatzear, en plan, fronte, fronte haratago, ez edo fronte guzti hauek, azken fina, ulertu behar ditugula, osotasun batera, ez da, ofentsiba bera, gerra bera eta helburu bera. Eta helburu hori da, mendebaldeko burgesia hegemonia mantentzea. Azken fina, hori da helburu garrantzitsuenetako bat, ez? Da, egungo mundu banaketa imperialista mantentzea. Hau da, mundu unipolarra, ze azken hamarkadetan sortu den hegemonia globala, Amerikar Estatu Batuerako lideratutako mundu banaketa. Hori da helburu bat, baina gero badau beste helburu bat askotan ahazten zaiguna. Dena apur bat helburu sistemiko ekonomiko, ez dakit nola esan, dala gerra eta krisian arteko, krisi kapitalistaren arteko dialektika. Azken finean, gerra da krisi kapitalistari erantzuteko tresna bat. Osea, eta hori da lege marxista bat. Guk daukagun, ba, gerra, Azken finean, eta industria militarra, militarizazioa, ze krisi garai batean, eta bagaude daramatzagu 15 urte krisi kapitalista batean, eta modu bat, apur bat, metaketa ziklo berrizteko. Ze azken finean, eta irabazi tasa berantzko joera, inbertitzeko, ez? Irabazi tasa berreskuratzeko eta metaketa militarizatua berabiatzeko. Esentzialmente da, zu, de kapitalistak daukate hor kapital bat ezin dutena inbertitu, industrian eta produzioa, eta inbertitzen dute militarizazioa. Eta hori da ziklo ekonomiko eta gure historiak erakusten digu hori funtzionatzen dala. Hor dauz bi elementu beraz, ez? Ze, hegemonia, burgesia, mendebaldeko burgesia, hegemonia globala mantentzia eta krisi kapitalistari erantzutea. Bai, multipolarismo hau eta, ba, gerra eta krisi kapitalistan arteko harreman hau eta igual hurbiltzen gurera Euskal Herrira edo Europara, nolan zehazki ikusten duzu ematen ari dela, ofentsiba imperialista hau geurean etorrita? Ah, geurea ematen ari da, argi eta garbi, ez? Europak azken urtetan, kendu du apur bat bere aurpegi faltsua esaten zuena, ez? Demokrazia eta giza eskubideak babesten zuela, Europa ez beti esan du, holako retorika, baina gaur egun, es que no se lo creen ni ellos, ez, kendu dute aurpegi hori eta kriston biraketa autoritaria eta supremazista ematen ari da Europan. Ze, fronte guztietan, ofentsiba imperialistaren fronte guztietan, Europen interesak ere badauz. Hori ikusten dugu Sahelen, ikusten ditugu, mendealdeko Asian, Abya Yalan, ez, hor dauz Europako eskuak. Europa ez da soilik Estatu Batuaren subalterno bat, bai bada subalterno ekonomikoki politiko, baina bere interesa, burgesia europearra bere interesa baditu. Eta bere interes eta helburu imperialistak. Eta hor, nola ikusten da gaur egun, gaur gerra gauzela? Bueno, hor dauz hainbat azken urteetan argi eta garbi, ez? Hainbat elementu, alde batetik iparrorratz estrategikoa, 2002koa, ez? Nun hor, zer izan bakerako funtsa, ja, bakerako, ez, super orwelliano, eta hauekin dabiz finantziatzen nazi ukrainiarrakin. Nazi ukrainiarrak. Egin da urrats bat ejertzito amankomun bat sortzeko, hori 2022an, pasa den urtean, argi eta garbi ikusi da, ez? Ikusi izan, Europako defentsa industriako programa eta estrategia egin zuten. Eta honekin, esentzialmente, planteatzen dute ametik 2030era, gerra industrializazio bat, ez? Defentsako industria bihurtzea Europako industriarik garrantzitsuenetako bat. Gero daukagu NATOrekin konpromisoa, ez? Pasan urtean flipatzen genuen, de, buah, barne produktu gordinen 2% NATO-ri, ke lokura! Eta gaur egun da hitz egiten, 5%. Gauza normal bezala, claro. Bai, bai. Eta orain, ze, bikoiztu egin da edo gehiago, eta hor Kaja Kallas, esan du, eta ja asumitua daukagu. Ez? Eta gero nola ez, ez da soilik zozen militarizazioa, baizik ideologia militarista eta faxistizazioa ere gerraren produktu bat da. Eta hori Europa maila. Eta gero galdetzen zenuen Euskal Herrian, claro, euskal burgesia ere militarizatzen ari da, eta gerran dau. Eta, bueno, eta frantsesa eta espainola be, baina Bai, Euskal berriki Herrikoa ikusi genuen mugatik pasatzen nolan, pasatzen ziren, gerrarako, tankeak, ezta? Bai, guztiz, guztiz. Eta hor bi datu emateko, adibidez, Euskal Herrian duela gitxi atera ziren datu batzuk, eta azken 20 urtetan euskal armagintzako enpresen kopurua hirukoiztu egin da. Osea, hori alde batetik, eta gero daukagu zedarrien kasua, ez? Ez dakit ikusi duzuen, bueno, zedarri hauek dira bere garaian sortu ziran, 2022an, gizarte zibilatzat hartzen zuten haien burua, hor zeuden enpresariak, unibertsitarioak, O N G-eruak, eta esaten zuten zala, apur bat, bueno, enpresa baska bereskuratzeko, berrizteko, eta urtarrilan, bera, justo, 2025eko urtarrilan, azken txostenean planteatzen dute direla lobby, konplexu industrial militarren lobby bat, eta planteatzen dute bi helburu estrategikoa direla, alde batetik energia nuklearra eta gero defentsako industria, hau da, armagintza. Osea, esan dute gaur egun eta holan, argi eta garbi industria militarra euskal kapitalarentzat paregabeko aukera bat dela. Hor dago negozioa eta horra doaz. Badakigu zertara doaz. Argi karetak, agerian, ez da. Jo, Andrea, ikusi dugu hau, basakeria hau, zer egin ahal dugu guk? Dena dau galduta. Ez, ez. Denok galduta, zer da gure zeregina, zer egin dezakegu? Ez, betiko galdera. Nola egingo diogu aurre gure ofentsiba imperialista honi? Ez dau dana galduta eta gero askotan Ze, ez holako hori ere gauza bat da, ez? diskurtsoak. Diskurtsoa ez? Margaret Thatcherrek esan zuena, ez? Dana galduta dago eta ez dago zer eginik, ez? Bai, bai. Bai, ez, dau errealismo kapitalista, baina be errealismo pesimista, sozialdemokra bat du, oh, Hau da etortzen daukagun da egoera gerra, eta ezingo zer egin dugu behar bat, bai, bai, total. Eta ez, ez da holan, en plan, bai, gerra egon badau, imperialismoa egon badau, baina, claro, zenbat eta kontraesan imperialista, aurrera joan, orduan eta aukera eta kontraesan gehiago egongo diren ere, ez, sistemaentzat, eta hori ikusten ari da, adibidez, ja, hegoalden globalean, jadanik. Osea, azken urteetan, hegoalde globalean kriston borrokak eta resistentzia sortzen ari dira. Osea, hegoalde globalean askapen nazional eta sozialen borroka ziklo bat piztu egin da. Osea, badirudi, osea, como para como habla, casi a lo de los años 70. Ikusten dugu Palestinako erresistentzia, bueno, mendebaldeko Asia osoko erresistentzia, Yemen, de Donbassen, ez, erresistitzen dutea, en plan, 10 urte baino gehiago erresistitzen faxismoari eta imperialismoa, Kanaki, ez Frantzia, kolonialismo frantses, Frantziaren aurka, Sahel, eta hor deskolonizazio prozesu ja, Afrika osoan estenditzen ari dana, ikusten dugu, ez, gero, erori da Senegal, Kamerun eta Nigerian be hor dabiz pil-pilan, Abya Yalan, ez, mundu mailan ez da soilik imperialismo aurrera doala, ere resistentzia hor eta klase borroka intensifikatzen ari da. Hor kontua da, zer egin dezakegu eta zer egin behar dugun be Europatik eta Euskal Herritik. Eta hor, adibidez, dau, apur bat gure kanpaina erdigunea, ez? Apur bat esatea oso kezkatuak gauzela. Dauzen hainbat diskurtso eta tendentziekin, ez? Apur bat, guk geurean, ez? Euskal Herrian betidanik oso imperialista izan dena, kriston traizio imperialista, parka, internazionalista, <laughs> eta kriston traizio internazionalista dugula, eta ikustea, zelako hedapena dituzten holako diskurtso niniak, bakezaletasunaren izenean hitz egiten dutena, ekidistanteak, ez? Ja, urteak daramatzago ikustea. Gerrari ez, sinpleak. Hori da, hori da, ni Putin, ni Rusia, dana bardina dira, ez Israelekin, ez Hamasekin, jo, bai, Frantziako kolonialismo txarto, baina Saheleko estatu kolpeak txarto, diskurtso absurdoak, ez, direna benetan, bai etikoki, analitikoki, guztiz, bueno, txarra A ver, ni machismo ni feminismo. Bai, bai, totalmente, totalmente, Claro, baina eskala, nazioarteko eskalan, ez? Eta guk guretzat beraz lehenengo urratsa da borrokatzea holako diskurtsoa eta argi eta garbi uztea benetako helburua eta hor atzean dagoena, edo behintzat haien ondorioa da NATOren interesa defendatzea. Beraz, gure zeregina momentu honetan internazionalista moduan da borrokatzea diskurtso hauek eta gero bi zeregina. Alde batetik, internazionalismoa antolatzea, herrien arteko elkartasuna, hau da, ofentsiba imperialista ematen dela salatzea eta herri langileon erresistentziako eskubidea defendatzea. Leku guztietan mundu osoan. Hori da gure lehenengo zereginen internazionalista moduan, baina gero badau beste bat, are garrantzitsua dena. De, azken fina, gure zeregina, gure ekintza internazionalistarik garrantzitsuena da, ze, beste borrokeki, beste borroke, babestea, da gure borroka egitea, ez? Beraz, hor dau geurera ekartzea dana hori, eta gerra eta borroka frente bat ireki hemen, gure burgesia imperialistaren aurkakoa, ez? Azken finean guk egin ahal dugun aportazioa munduari, aportazio gorena, onena, da gure herria askatzea, ez da? Efectivamente, eta hor dau, ez? Eta guretzat horregatik gure, kanpaina erdiguna hor dau derrotismo iraultzaile, ez? Bere garaian Lenin, Rosa Luxemburg eta komunistek planteatzen zutena, ez? Rosa Luxemburg esaten zuen, gerrari gerra, ez? Leninek esaten zuen, gerra imperialista, gerra zibil iraultzaile bihurtu behar dugu. Eta guk esaten dugu zentzu horretan eta hari honetatik tiraka, gerra imperialista klase gerra bihurtu, ez? Azken fina, horrek esan nahi du, gerrak sakontzen dituen kontraesanak eta irekitzen dituen aukerak aprobetxatu behar ditugula gure burgesia indargabetzeko, ez? Hori zer esan nahi du? Gauza asko, gerra desertatu, internazionalismoa antolatu eta indartu, faxismoa borrokatu, herri mugimendua indartu, Ez? Hori da, benetan paradigma mahai gainatu behar deguna, derrotismo iraultzailea. Eta gero, bigarren zera da, bale, derrotismo iraultzailea ezin da izan lelo hutsa bat, ez? Izan behar da, konkreto, zehatza. Eta nola konkretizatu derrotismo iraultzailea Euskal Herrian eta herri zapalduetan. Eta hor dau bigarren zera, ez? Askapen mugimendua berri indartu. Azken fina, ez da gauza bera Alemaniako proletario bat, Belgikoko proletario bat, edo Euskal Herriko, edo herrialde katalako, edo Siziliako proletario bat. Bueno, proletario bai, bardina da, baina baldintza objektibo eta subjektiboa klase borroka berpizteko ez. Eta hemen, gure ekarpena izan behar da askapen mugimendua berpiztea. Bi arrazoiengatik. Alde batetik, mundu maileko ziklo askapen eta deskolonizazio ziklo berriak irekitzen dizkigun aukerak aprobetxatzeko, ez, geurea berpizteko, eta alderantziz, ez, dialektiko, ere, ulertuz, independentzia sozialismorako borroka askapen ziklo berriari egin diezaiokegun ekarpena da, ez, azken finean, Frantziar eta Espainiar estatu borrokatzen badugu, apurtzen badugu, burgesia, haien burgesiak ahuldu egingo dugu, eta hau da derrotismo iraultzailea. Estatu, ez, Europar Batasunan eta bloke atlantistan arrakala bat sortuko dugu, ez? Hori da egin behar duguna. Ba oso interesgarria, Andrea esaten duzuna, baina espazio eman behar diogu borrokari, espazio eman behar diogu mobilizazioei, eta badaude, ez da? Aurreikusita, ekimen batzuk, ez da? Konta iguzu. Bai. Guk, bueno, batzuk askapena moduen eta beste batzuk be, ez soilik askapena, guk adibidez, bai, aprobetxatuko dugu espazio hori deialdi batzuk alde batetik hasteko. Martxoak 5, bueno, segurazki, martxoak 5, martxoa 12rako mobilizazioari begira egingo da prentsaurreko bat. Ba, hori ondino ez da publikoa, baina bueno, ja aprobetxatzen dut esateko ametik. Gero martxoak 5 ere arrastian guk askapena moduan egingo dugu kanpainaren aurkezpena eta hitzaldi formakuntza bat, interesgarria iruditu bazaizue, edo kritika egin nahi baduzue, etorri kritikatzea hor, egingo dugu Arroka espazioan, Bilbo Zaharrean, 7:00. Eta gero, bai, bi data garrantzitsua esango dira, martxoak 12. Eta zergatik martxoak 12? Martxoak 12 da, NATOren gaineko referenduma egin zenian, ez, estatu mailan, eta Euskal Herriak, bueno, Hego Euskal Herriak, kasu honetan ezetz esan zuen, eta guretzat ez da soilik zeo zer memorialista, guk nahi dugu birsignifikatu data hori borroka data moduan, eta borroka ikur moduan. Eta hor, guk askapena moduan, bai, Hego Euskal Herriko hainbat, bueno, hiriburu guztietan egingo ditugu manifestazioak, kontzentrazioak, ba, Bilbon berezi izango da, eta ez dugu, izango, ez gara izango soilik askapena antolatzailea, hor sortu da marko bat antolatzeko, hainbat mugimendu eta eragileen arteko, hor dauz Otanez, Bultza, Bilboko Kontseilu Sozialista, Samidoun, Kalas, Boltze, EKB, bueno, beste hainbat kolektibo, Orduan, eragile beraz. desberdinak, batu dire diskurtsora, ezta? Hori da. Eta hor planteatuko dugu manifestazio bat, 6:30, martxoak 12, eliptikatik, ondino ez dakit nun amaikutuko dan, baina gabiz hor, Bueno, baina egongo da fintzen, baina. manifestazioa. Bai, bai. Eta oso garrantzitsua, beraz. Eta gero, bueno, hirugarren eta azken, zera deialdi garrantzitsua, martxoak 15 eta 16, egingo ditugu Karmelan, B Bilbon, topaketa antiimperialistak, oso interesgarria izango dira, etorriko da jendia, Venezuelatik, Argentinatik, herrialde katalanetik, eta hor aztertuko dugu apur bat gauza guzti hauek, ez? Ofentsiba imperialista, gerra, gerra kulturalak, munduko erresistentziak, hau batez ere lehenengo eguna izango da hori, eta bigarren eguna dana hori ekarriko dugu Euskal Herrira. Apur bat, zein diren posizio eta estrategia internazionalistak Euskal Herrian gaur egun. Beraz, gonbidatuta zauzie eta Ba oso ondo, Andre, a ber, oker ez banago, martxoak 5, Arroka espazioan 7:00, martxoak 12an, manifestazioa, Eliptika plazatik, ezta? 6:30, bai. Eta 6:30, eta gero asteburuan, izango dela 15 16, ba hor herri topaketak. Eta, bueno, ba, gonbidatuta zaudetela denok, eta igual guk be bai egin ahal dugu aurkezpen txikitxo bat, ez da egin, ze apirilean egingo dira jardunaldi antiimperialista batzuk ere bai, ez? Bai, bueno, Carlos Aznarez, ibiliko da Bilbotik ere bai. Gero hurrengo egunean Errondokon, ibiliko dira, Brigada Leila Jaledeko kideak, ba, bueno, han genozidioan jasotako, bueno, lehen eskuz, Zen eskutik jasotako irudiak, ezta, Palestinan. Ekarriko dabez. Eta gero, ba, bueno, nola ukrainiarrak behin da berriz ari diren Alex Castilloren txokoa astintzen, ba, bueno, egingo da bai mahai inguru bat, eta gero berriz ere aurkeztuko duguan bere txokoa, bueno, eta bestiak eta taldeak egongo dira bai pixka bat musika ipintzeko, osea que, bueno, gerturatu zaitezte. Bueno, ba, aurrerago ere zehaztuko dugu edukia. Eta, bueno, ba, eskerrik asko, Andrea, oso interesgarria izan da, eta, bueno, hemengo mikrofonoak zabalik, eta gonbidatuta zaudete. Vale. Esker. Bueno. Lucharé! Bueno, ba, hau izan da guztia, baino jun baino lehen, gogoratzea, ba, martxoak 12an OTANen aurkako izango den mobilizazioan parte hartzera deitzen dizuegula Bilbon, eta gero apirilak 3, 4 eta 5eko datak gordetzea, ba, jardunaldi antiinperialistak antolatu ditugulako, eta sare sozialetan jarraitzea ez utzi. Hurrengora arte. Lucha, lucha.